Groenlandia izotzez estalitako irla erraldoia da, mundu osoan handienetakoa. Lurrotz eta zabaletan, 60.000 pertsona baino ez dira bizi, gehienak itsaso bazterreko herrisketan. Gainerakoa, izotz geruza izugarria baino ez da, bizitzeko gogorregia. Baina ezer pasatzen ez dela dirudien izotz zati honetan, gauza asko ari dira gertatzen. Groenlandian, mundu osoan eragina izanen duten aldaketak gertatzen ari dira. Vi står på startstedet til en helt ny æra i Grønlands historie. Nuuk, 14.000 biztanlekin, Groenlandiako hiriburu eta hiririk handiena da. Han, irla osoan bezala, populazioaren gehiengo handia inuita da. Eta ia biztanleria osoak groenlandiarra edo kaalixuta dauka ama hizkuntzatzat. Baina duela gutxirarte, daniarra izan da hizkuntza ofiziala. Groenlandia, Danimarkako erresumako parte baita. Hori ordea aldatzen ari da. 2008ko urrian, Groenlandiarren 76%ak baiezko eman zion autonomia estatutu berriari, erreferendum bitartez. Horren arabera, Danimarkak autodeterminazio eskubidea aitortzen zion Groenlandiari, herritarrek nahi izanez gero, estatu gisa eratzeko. Estatutuak gainera, Groenlandiarra hizkuntza ofizial bakartzat jotzen zuen, beste hainbat neurriren artean. There is a parallel international process which have inspired us, of course, and also I think that with respect to the implementation of the declaration, the new Greenland-Denmark relationship could be referred to as a very concrete implementation of the declaration in terms of recognition of our own language as the official language of the country. And also with respect to the full respect for the right to self-determination. 2009ko hauteskundeek independentzia prozesuari bultzada eman zioten. Ezkerreko indar independentistak, Inuit eta Takagit alderdiak irabazi zituen eta gobernua osatu. Danimarkan jarraitzaren aldekoek ordea babes eskasa eskuratu zuten. Gaur, inork ez du zalantzan jartzen Groenlandiaren independentzia. Noiz gauzatuko den da orain zalantza nagusia. Irlako hainbat buruzagiren ustez, 2021ean izan daiteke Groenlandiako kolonizazioaren 300. urteurrenarekin batera. Biziraupen ekonomikoa da ordea kezka nagusia. Groenlandia, arrantzaz eta Danimarkak urtero emandako laguntza ekonomikoaz bizi izan da orain arte. Independente izan da noski laguntza hori galduko luke. Horregatik, mundua aztoratzen ari den gertakari bat da, paradoxikoki, Groenlandiarren esperantza bakarra. Aldaketa klimatikoa. Groenlandiako izotzaren azpian, gasa eta petrolio aurkitu dute azkeneko ikerketek. Saudi Arabia bezalako potentzia baten errekurtsoen erdia egon daitekela adierazi dute ere. Groenlandia bezalako herri baten biziraupena bermatzeko nahikoa. Eta aldaketa klimatikoak bultzatuta, izotz plaken urtzeak baliabide horiek ustiatzeko bidea erraztuko luke. Ez hori bakarrik. Artikoko izotz geruzak desagertuta, Amerika eta Asia arteko komunikazio bide berriak irekiko liratezke ipar poloan zehar. Horrek, potentzia erabakigarria bihurtuko luke Groenlandia. Groenlandiako independentzia geldi ezina dirudi, baina horrek aldaketa klimatikoa azkartzea ekar lezake. Inguru giroari kalte egin gabe biziraupen ekonomikoa bermatzea da kezka nagusia. Horregatik, Groenlandiak bere historiako erronka handiena dauka parez pare.